Egunon, eguerdion, ikusten dezuten bezala hemen gaude Usurbilko lehenengo mailan, hautesleku lehenengo hauteslekuan, eta esan behar dugu oso positiboa izan dela orain artekoa. Ordu batako datuen arabera gure parte hartzea 22,35 izan da. Ikusten dezute jendea hilaran dabilela, eguraldi zoragarriarekin. Jendeak parte hartu du oso modu anitzean, lasai, ilusio handiarekin. 16 urtetik aurrerako jende askori da parte hartzen, baita ere helduak ere bai. Esan behar dugu ere bakarren batzuk arazoak izan dituztela parte hartzeko, sentitzen dugu gure baldintzak horrelakoak dira, zorrotzak dira, eta hala ere parte hartu nahi izan duten persona horien erregistroa jasoko dugu, beraz borondatea ere jasoko da. Esan nahi dugu hau dela demokraziaren ariketa importante bat, eta baita ere noski elkarlanaren ariketa oso indartsua. Animatu nahi ditugu usurbiltar guztiak, oraindik bozka emateko falta direnak, gerturatu daitezen, dauzkagun 4 guneetara, Santuenean, Aginan, Kalexarren edo Kaskoan, egin ahal izango dute bere iritzi eman, eta errebindikazio ekintza honetan esan erabaki nahi degula, eta esan ozenki gainera.